Guretzako Ene Bizkaia sindikatu bezala eta baita ere Etxalde bezala, hemengo baserritar mugimendu bezala, formazioa puntu garrantzitsu bat da. Ez unibertsitate ere akademia eta formazioaren gune bezala hartuta ikuste gendun, interesantea izan zitekela hor nekazaritzarekin zerikusia daukan eta etorkizun baterako nekazaritzarekin zerikusia daukan formazio bat planteatu ahal izatea. Este curso incorpora la metodología de los procesos de formación de la vía campesina. Kurtsoa bazeukan bere formato bat diseinatuta, baina jungera da danok batera eraikitzen. Ez gara izan talde lan bat, lanerako bakarrik elkartzen ginena edo bakarrik produkzio bat bilatzen genuna, ez lan duda ere bai, gure arteko harremana, gure artean giro polit bat egotea, ongi pasatzea, irri egitea. Unibertsitatera hurbiltzen garenean beti gure aurreiritzi propia deko guzela, batez ere guztiok egon garelako modu baten alabestean ikasketa prozesu ezberdinetan murgilduta, eta azkenean egon izan diren eredua beti izan da, jaso, apuntau, eta honetan ere gu geu ikasleok izan gara prozesu horren protagonistak eta prozesu horren ere eraikitzaileak. Ikasketa prozesu kolektibo bat izan dela. Denbora oro Euskal Herriko txoko ezberdinek ezautzeko aukera izan dugu. Elikadura burujabetzan ingurun lanen nahi dien proiektu ezberdinek eta pertsonak ezagutu ahal izan ditugu. El curso también apuesta por ofrecer una formación bilingüe, tanto en todas las actividades que desarrollamos como en sus materiales. Koordinazio politiko-pedagogikak honetan jarri duen garrantzia eta zelan zaindu duen hori, nik uste guztiok oso eroso sentitu garela eta benetan eskertzekoa da. Bakoitza, eremu diferentetan egiten du lan, baina dana daukagu konexio bat lehen sektorearekin. Sindikalismotik datozenak, mugimendu sozialetatik, bai feminismoa eta baita ekologismotik. Agroekologia eta elikadura burujabetzaren aldeko borrokalaria gara guztiok, batzuk ekoizleak, gure artean ere baserritarrak egon badauz. Ikastarok danoi erabat nolabait aldaudi guztio ze. Aukera dauken jende behintzat, mundu guzti esango genioko. Gomendagarria. Eta gu izan gara lehenengo edizioa, espero dut egitea edizio asko. Ni desde luego jendea animatu dut. Bigarren edizio egiteagoa zela, ilusio handiakin, aurrenekoa bezin besteko ilusioakin, eta esperientzi pixka gehiokin, jakin da pixka batez, ze puntutan hobetu behar degun, eta zuen zaiongo gehala, espero deula urrengo edizioan zuekin kontatzea. Kurtso honek eskaintzen duena bada ere bizipen bat, zeren mundua ez da dagoena, baizik eta egunerokoan eraikitzen ari garena danon artean, eta aukera bada danok elkarlanean eragile guzti, desberdin guzti hauek batzeko.